Udalak irudi korporatiboa estrenatu du eta baita ere eduki gehiago dituen udal webgune bisualagoa eta egoitza elektroniko berria herritarrendako prozedura errazagoez. Doneiakue bideari buruzko interpretazio zentroa Ultreiraren irisgarriaren obrak bisitatu dituzte goizean Iruñeko udal ordezkariek. Familiei eskolaian gela gastua ordaintzeko 500.000 euroko laguntza bideratuko ditu Iruñako udalak. Errentaren arabera emanen dira eta ume bakoitzagatik bazkakotx 80 euro eguneko izan daitezke gehienez. Nafarroko famili gehienek sare publikoaren alde egiten dute. Aurre matrikulazio eskarien 48,7 euskeraren presentzia duen ereduaren batean izan da. Barkos lehendakariak Iruñerriko 5 udalerritako 4.315 etxe bizitzaren birgaikuntza energetikoa egiteko plana aurkeztu du. Ea zenolako berriak utzi dizkigun otsailaren 18ak. Eduki gehiago dituen webgunearekin batera udalak, Iruñeko udalak irudi instituzionala berria du. Iruñeko udalak erakundearen irudi korporatiboa estrenatu du. Bai hiriko armarri ofiziala, bai izendapen ofizialak Ayuntamiento de Pamplona Iruñeko udala mantentzen dituen irudia eta ikusi irizpide teknikoei dagokien bilakaera grafikoa jasotzen da. Argitasun, garbitasun, ulergarritasun eta iraunkortasun handiagoa erdiestea helburu. Marka berriaren tipografiarekin batera osagaiak eta espazia gaurko prentsaurreko honetara etortzeagatik, nirekin gaur hemen mahaian daude alde batetik, nire eskuinean dago Aritz Romeo, gardentasun, berritasun eta hizkuntz politikako zinegotzia, eta nire ezkerrean Txema Aginaga Alintzako gerentea. Eta gaurko prentsaurrekoaren helburua hirukoitza da, alde batetik eta ikusi duzuen bezala, ikus dezakezuen bezala, gaur aurkeztu nahi dizuegu udalaren, udal korporazioaren irudi korporatibo berria, bigarrenez baitere aurkeztu nahi dizuegu udal web gune berria eta hirugarrenik baita ere egoitza elektronikoa. Izapideak online noiz nahi eta non nahi egin. Eta aurrekoan ez bezala eduki gehienetan euskaraz ere bisitatu ahalko den webgunea eta datozen hilabetetan zeharo elebiduna izango dena. Joseba Siron Iruñako alkateak Aritz Romeo gardentasun berrikuntza eta hizkuntza politikako zinegotzia ordezkariak eta Txema Aginaga webgunea berritzeko buru aritu den Animsa Sozietate Publikoko kudeatzaileak prentsaurrekoan aurkeztu dituzte 3 berritasun hauek. Alkateak bere mintzaldian azpimarratu duenez, egindako lan itzela, bai alde Iruñeko udal langileen lana, benetan itzela izan delako, jakin badakit, baita ere Animsako langileen lana eta noski baita ere Iberuz enterpresako langileen lana. Logo berriak udala armarria ezkerrean mantentzen du eta Iruñako udala hitzez laguntzen du 2 testutan, bata gaztelaniaz eta bestea euskaraz, marra gorri batek bere xita. Hautatutako tipografia Poppins delakoa da, sans serif mota geometrikoa eta aurkeztutako aldaerak atzealde xuri, beltz eta koloredunen gainekoak dira. Adierazgarria, ezaguterratza argia, bakuna eta koherentea den marka irudia sortzen saiatu gara. Udala identifikatzeko ikurritzatiaz gain, onetsitako ordenantzak zein dekretuak betetzea ahalbidetuko duena. Software libreko den eta edukiak 4 hizkuntzatan dituen ataria udalak 180.000 euro inbertitu ditu webgune berrian eta egoitza elektronikoan. Iberuz teknologiak horretarako deitutako prozedura publikoaren enpresa esleipedunak egindako garapen teknologikora eta Animsak egindako lanera bideratu da kopuru hori. Webgune berriak ordeztu du 2007tik gaur daino abian izandakoa, herritarrendako informazioa jasotzeko, izapideak egiteko eta hiriko agendako ekitaldiak ikusteko, erreferentzigunea bilakatu dena.
2018an ubebikoitza pamplona.esek ikusitako bedezikakotx 8 milioi horri gainditu zuen, hots egunean batez beste, 27.081 horri. Hala eta guzti gaurdanik ikus daiteken ataria abiapuntu bat da. Proiektua 3 urtetarako dago aurreikusita, epe horretan hobekuntzak eta erabilpen berriak gehituz joateko. Atari berria Drupal teknologia erabiliz gauzatu da, software libreko eta kode irekiko den eduki kudeatzailea, erabiltzaile komunitate aktibo batek garatu eta mantendua, eta horrek erabilpen berriak garatzeko bide emango du. Gainera, Atari berriak Iruñako udalaren apustua mantentzen du, bikoitzeko erabilera arrastasun estandarrak betetzearen alde, eta 4 hizkuntza gaztelania eta euskera, eta turismo edukiak zein hiriari buruzko informazioa ingelesez eta frantsesez. Gainera, sare soziala barne hartzen ditu, horrela erabiltzailei edukiak partekatzeko bide emanez. Ataria diseinatzean aurreko webgunean bisitatuena zer zen aintzat hartu da. Hots, izapideak, albisteak eta agenda, Atarian gune nabarmenduan kokatzeko eta horrela herritarrak zuzenean sartu ahal izateko. Horrela Atarian nabarmenduen eremu batez irekitzen da, egungo gaiez eta jarraian 5 ikur zabalgarri daude, 40 esteka jartzeko aukera ematen dutenak. Webguneko beste horren beste eremutan sartu ahal izateko. Hemen gardentasunari, izapidei, herritarrendako arretari eta argibide praktikoi lotutako informazio ere hartzen da barne. Albiste zein agenda eremuak eta webguneko beste eremu batzuekiko nabarmendutako esteka gehiagok ixten dute Ataria. Era ohikoagoan ere nabigatu ahal da, webgunea 5 ataletan banatzen da. Udala erakundea informazioa barne hartzen duena, bai alkate, udalbatza eta gobernu organoei buruz. Hau da osoko bilkura, gobernu batzarra, bai udal jardunari buruz, aurrekontuak, araudia, hiria, Iruñari buruzko informazioa, plan estrategikoa, biztanleen piramideak eta bar. Turismoa bisitariei hirian egiten duten egonaldia errasteko turismo informazioa, bidaian nola prestatu bisitatzeko gune nagusiak, edo Pamplona Iruña kar txartelari buruzko informazioa, eta beste item garrantzitsu bat, gaurkotasuna. Udalak sorrarazten dituen albisteak eskaintzen duen kultura agenda, prentsaurrekoak ikusteko aukera, eta sare sozialetako timleneriko zein kontuetarako esteka. Eta gaiak nabigazioa, errasteko prestatutako atala, baliabideak 12 gai estandarretan banatuta, eta gai bakoitzak esparru horretan udalak eskaintzen dituen zerbitzuak. Baita hautatutako gaiaren araberako agendako jarduerak, albisteak edo izapideak ere barne hartuta. Egoitza elektronikoa erraxago, intuitiboagoa, azkarrago eta eraginkorragoa da. Ubebikoitza pamplona.es Atari berriaren atal garrantzitsua bere egoitza elektronikoa da, zeharo berritua. Erabilgarritasuna hobetzeko eta erabiltzaileek izapideak egitea ahalbidetzeko. Lan hori Animsak Difazil enpresarekin batera egin du. Egoitza elektronikoaren erabiltzaileek egin nahi zituzten izapideak aurkitzeko zailtasuna zituztela antzeman zen, eta hoientzat nabigazioa ez zela nahiko intuitiboa. Horrela erabiltzaileekin lan egin zen, testak, frogak eta talde lanak egin ziren, eta horrela zailtasun nagusiak ikurretan ez oso adierazgarriak eta izapideak sailkatzeko hizkeran oso konplexua zeudela egiaztatu zen. Arazo hoiek antzeman da erabiltzaile taldekin aritu ziren berriro lanean, egoitza elektronikoa nabigatzeko eta izapideak egiteko era erabilgarrien eta intuitiboenak antzemateko emaitza, diseinu bakuneko ikurra adierazgarriak, intuitiboak direnak jartzea eta izapiden sailkapen berri bat intuitiboagoa. Horrela, jendeak herritarra ala enpresa izan eta horren arabera bilatu ahal ditu izapideak eta bigarren maila batean, bai gaika, hau da errolda, etxe bizitza, ibilgailua, animalia, zergak eta bar, ala beharren arabera hots, izapideak erabiltzailearen bizi egoerenen arabera ere sailkatzen dira. Iruñara, bizitzera etorri bada, seme alabarik izan badu, familian desgaitasunik duen kideren bat badu eta bar.
Gaur goizean Iruñeko udal ordezkariek Donejakue bidearen gaineko Ultreia interpretazio zentroaren obrak bisitatu dituzte. Ultreia Donejakue bidearen interpretazio zentru irisgarriaren lanak bisitatu ditu goizean udaleko lehendakaritza batzordeak. Bertan islatzen da nola izan den gizartea, kultura, ondasunak, tradizioa eta folklorea Donejakue bidearen inguruan eta honen erlazioa Iruñarekin. Informazio esperientzi bezala bizitzeko diseinatua dago, ikus-entzunezko tresnerien bidez eta teknologi berrien laguntzarekin edukiera biziak eta sensazioz beterikoak lortu dira. Donejakue bidearen eta Erdi Aroko hiriaren inguruan proposamen interaktiboa eta murgiltzeko errelato historikoa eskainiko da. Ukitzeko maketa argi eta soinu efektuekin erraistuko du bisitariaren kokapena. Koine Akuelitas fundazioak ekoitzi ditu edukiak, La Caixa eta Fundación Caja Navarrak eman duen diru laguntza bidez. Horrela udalak ez du ezer ordainduko proiektu honengatik. Edozein personendako baina bereziki Donejakue bidea egiten ari direnendako erreferentzia izan nahi du Ultreia. Era guztietako ezintasuna dutenentzako diseinatutako egoitza da. Martxo bukaerarako aurreikusten da irekitzea. Konsistorioak 500.000 euroko laguntza bideratuko ditu familiei eskola jantokia ordaintzen laguntzeko. Errenda hartuko da kontutan dirua banatzerako orduan eta haur bakoitzeko 1,80 euro eguneko eskainiko da gehienez. Eskolako jangela zerbitzua ordaintzeko 500.000 euroko aurrekontua bideratuko du Iruñako udalak. Ekintza soziala arloak onartu du deialdia. Arrazoi ezberdinengatik ahultasunean dauden familiei laguntzeko da. Epe luzera laguntza hauei esker ikaslearen errendimendua eta garapen personala hobetu daitezke. Elikadura, ohitura osasuntsuak eta onak sustatzeko lagungarria den aportazioa da. Eta umeen arteko bereizkuntzak saihesteko neurri positiboa ere. 2019ko otsailaren 8ko Nafarroko aldizkari ofizialaren 27. zenbakiko deialdian daude xehetasunak. 2019ko ikasturtea bukatu arte eskatu daitezke aipatutako laguntzak. Betekizunen arabera eta eskabideen ordena jarraitu emanen dira. Eraginkor administratiboagatik 2018ko azken 4 hilabetean diru laguntza izan zutenak baliagarriak izanen dira deialdi hontarako. Beti ere aurreko ikasturteko baldintzak eta eskakizunak bere horretan mantentzen badira. Bigarren zikloko haur eta lehen hezkuntzako 3-12 urteko ikasleendako dira. Famili iruindarrei bideratzen dira eta errentaren famili unitate kopuruaren arabera banatuko dira. Jangela gastuak ordaintzeko dira laguntzak. Familiaren diru sarreraren arabera erabakitzen da kopurua, baina egunean 1,80 eta 0,30 euro artekoak dira. Eskaerak Iruñeko erregistro nagusian kale nagusia 2an aurkeztu behar dira edo prozedura administratiboa legeak baimentzen duen moduan. Eskolen aurrematrikulazio epea itxi ondoren, familia nafar gehienek sare publikoaren alde egiten dutela ikusi da. Eskarien 48,7ak bestalde euskara bere baitan hartzen duen ereduren batetan izan da. Egindako lehenbiziko aukeran plaza lortu du eskarien 88,18. Dena den zozketa publikoa eginda Hezkuntza Departamentuan eskariek plaza kopurua gainditu duten ikastetxetan gertalitezkeen baremazio berdinketak argitzeko jarraitu beharreko irizpidea zehazteko. Alegia, berdinketa apurtzeko ruedas baiestero abizenetik hasiko da plazen banaketa. Zozketa streaming bidez jarraitzeko aukera egonda eta departamentoren YouTube kanalean ere ikusgai dago. 5.854 eskari jaso dira eduka datu basean. 2019-2020 ikasturtean hezkuntza sistemara gehituko diren 3 urtekoak alegia. 2016ko jaiotzekin badator zenbakia. 5.908 jaiotza izan ziren urte horretan. Hala ere, ohi bezala eta matrikulazio epera bitartean egon litezken biztanle mugikortasunak ere eragingo dio. Hala, 2020 ikasturterako aurreikuspena da 6.200 ikasle berri gehitzea Nafarroko hezkuntza sistemara. Aurre matrikulazio zenbaki absolutuetan beherakada egon bada ere, jaiotze tasaren jaitsierak eraginda, familia nafarren gehiengoak irakaskuntza publikoaren aldeko hautua egin duela diote datuek.
Nafarroan finkatu egin da irakaskuntza publikoaren aldeko autua. Familien 68% aukeratu du ikastetxe publikoaren bat. 3.571 eskabidea aurkeztu dira ikastetxe publikoetan eta guztiak erantzungo dira lehenengo aukeran. Itunpeko sareak 2.283 eskari izan ditu, 29,2. Hala bada, familia gehienek publikoaren alde egin dute, 100 begiratuz gero eskariek zertxobait behera egin batut ere, 0,9. Hurrengo ikasturtean ere, legegintzaldi osoan zehar bezalaxe, Hezkuntza Departamentuak kalitatezko eskola publikoaren alde egiten jarraituko du eta horretarako 5,12 gehitu du inbertsioa aurrekontuetan. 2018arekin alderatuz, murrizketen atzera egiteko. Plan estrategikoak egonkortzeko eta irakasleen formazioan eta ikastetxeen eraldaketa digitalaren aldeko apustuari eusteko. Hizkuntza ereduei dagokionez ez da alde nabarmenik egon, egindako eskaeretatik 1,51 G ereduan ikastekoa izan da. Horietatik ordea 1,2 baino ez du eskaera egin gaztelania hutsezko ereduan. Are gehiago, atzerriko hizkuntzetako programetan sartu ziren G ereduko ikastetxe gehienak lehen hezkuntzako amaiera ziklora iristen ari dira, beraz hizkuntza bakarreko eredua desagertuz doa. Bestalde familien 48,7 euskararen presentzia duen eredu baten alde egin du. 29,9 D eredua, 19 A eredua eta 0,3 B eredua. Eremu ez euskaldunean D ereduaren eskaintzari dagokionez programa akordion ezarri zen eleaniztasuna sustatzeko eta Nafarroko bi hizkuntza propioen ezagutzatik abiatuta euskararen irakaskuntza murgiltze eredua hedatuko zela. Horri jarraikiz aurten Kastejon herriko eskola publikoa D eredua eskaintzen duten eremu ez euskalduneko eskola kopurura batuko da. Gauzak horrela, familia guztiek D eredu publikoan ikasteko eskubidea izan dezaten, 2015ean parlamentuak euskararen legearen eraldaketa onartu zuenetik 13 ikastetxek dituzten D ereduko unitateak eremu ez euskaldunean. Lodosa, Allo, Azkoien, Barasoain, Sesma, Herriberri, Zudaire, Abartzuza, Antzin, Oain, Tafaia, Kaparros eta orain Kastejon. Azken honetan, 12 eskari egon baitira, 3 urtekoen 8 eskari eta beste 4 eskari 4 urteko gelarako. Barkos Nafar presidenteak Iruñerriko 4.315 etxe bizitzen birkaikuntza energetikoa burutzeko plana aurkeztu du. Nafarroko lehendakari Uxue Barkosek Iruñerriko 5 udalerritako 4.315 etxe bizitzaren birgaikuntza energetikoa bultzatuko duen plana aurkeztu du, ondorengo 2 urtei dagokion lehendabiziko fasean. Proiektuak 428 etxe bizitzetako inguratzaile termikoei eragin eta 2 berokuntza sare eraberritzea aurreikusi du. Eta horretarako 7 milioi euroko guztizko inbertsioa mobilizatuko duela kalkulatu da, 3 milioi baino gehiago Nafarroko gobernuaren kontura. Gobernuak eraikinak zahar berritzeko eta auzoetako hiri birsorkuntza bultzatzeko sustatu duen asmo handiko plan honen aurkezpenean, Barkosekin batera izan dira eskubide sozialetako lehendakari ordea Miguel Laparra, proiektua lideratzen ari den Nasubintza Sozietate Publikoko zuzendari kudeatzailea Jose Maria Ierdi eta Ansoain, Barainain, Oain, Atarrabia eta Zizur Nagusiko alkateak. Eraikinen zahar berritzarekin eskutik dator esparru publikoaren birsorkuntza eta hildo horretan aurreko garaietako garapen intensibo hotzen aldean hirigintza sozialago eta iraunkorraren alde egin dugun apustua kontrajarri behar dugu, begirada hiri konsolidatura eta bizitza osoko auzoetara itzuliz. Adierazi du proiektu honen harira Uxue Barkos lehendakariak. Nasubintza etxe bizitza eta hirigintza arloko sozietate publikoak bizitoki parkea zahar berritzeko pilotatu eta kudeatzen duen Sustainability proiektua aurkezteko ekitalian jarduketa honi loturiko hainbat esparru profesional, enpresarial eta sozialetarako 100 personek parte hartu dute.
Hoien artean zeuden Foru Gobernuko etxebizitza eta energia zerbitzuetako zuzendariak diren Javier Etaio eta Martin Ibarra, proiektuan parte hartutako duen 5 udaletako zinegotziak eta teknikariak, energia eraginkortasuneko zein eraikuntzako profesionalak, teknikariak eta enpresak, finantza erakundeak. Jendaurreko agerraldian Barkosekarekin batera agertu diren 5 alkateen aitorpen bereixe egin du, eta horrekin batera eskerrak eman dizkie birgaikuntza energetikoaren alde auzoak aldatzeko tresna gisa egin duzuen apustuagatik eta lurrari eta behar sozialei atxikiago dagoen hirigintza ulertzeko beste modu horrekin duzuen sineste osoagatik. Lehendakariak auzokideen inplikazioa aipatuz argi utzi nahi izan du birgaikuntza energetikoa eraikinak eraldatzera deituta dagoela, baina eraikinetan persona bizi dira eta hauexek dira proiektu mota honek behar duen mobilizazio herritarren protagonistak eta eragileak. Izan ere, haren hitzetan auzokideak dira kalitatezko etxe bizitza izateko eskubidearekin batera, osasuna izateko eta pobrezia energetikoari aurre egiteko eskubidearekin batera, eta auzoak berreskuratzeko eta hiri ingurune aktiboan bizitzeko eskubidearekin batera, proiektu hau kosta ala kosta aurrera aterako dutenak. Anfitrioi lana egin duen Zizur Nagusiko alkatearekin batera ekitaldian parte hartu dute Alaber, Ansoain, Barañain, Noain eta Atarrabiako alkateek. Sustainability programak haien herriei egingo dien ekarpenaz gogo eta egiteko eta 428 etxe bizitzari dagokion zahar berritze plan honen lehendabiziko faseko etxe bizitzen naiz hiri ingurunen tipologia zehazteko. Udalerrika, banaturik lehenbailen abiatuko diren esku hartzen bitartez 96 etxe bizitza zahar berrituko dira Zizur Nagusian, beste 94 Barañainen, 80 etxe bizitza eta berokuntza sare bat Ansoainen, 90 etxe bizitza eta beste berokuntza sare bat Atarrabian eta 88 etxe bizitza Noainen. Nasobinsako zahar berritze eta hiri birsorkuntzaren arloko arduradun Isabel Izkuek proiektua azaltzeko hasierako agerraldian jakinarazi duenez. Gaur eguzkitsu egongo da tarteka lainotsu erdi mailako lainoekin eta goi lainoekin. Goizean hego-haizea ibiliko da, arratsaldean indarra galdu egingo du eta iparraldera aldatuko da. Temperatura maximoak jaitsiko dira. Asteartean goizean lanbroa eta lainoa eguzkitsu egongo da, baina goizaldean eta goizean goiz tarteka lainotsu egon daiteke. Goizean haizea aldakor ibiliko da, eguerditik aurrera hegoaldetik finkatuko da. Temperatura maximoetan aldaketa handirik ez, baliteke izotza egitea. Udalak irudi korporatiboa estrenatu du eta baita ere eduki gehiago dituen udal webgune bisualagoa eta egoitza elektroniko berria herritarrendako prozedura errazagoez. Doneiakue bideari buruzko interpretazio zentroa Ultreiraren irisgarriaren obrak bisitatu dituzte goizean Iruñeko udalordezkariek. Familiei eskolaian gela gastua ordaintzeko 500.000 euroko laguntza bideratuko ditu Iruñako udalak. Errentaren arabera emanen dira eta ume bakoitzagatik bazkakotx 80 euro eguneko izan daitezke gehienez. Nafarroko famili gehienek sare publikoaren alde egiten dute. Aurre matrikulazio eskarien 48,7 euskeraren presentzia duen ereduaren batean izan da. Barkos lehendakariak Iruñerriko 5 udalerritako 4.315 etxe bizitzaren birgaikuntza energetikoa egiteko plana aurkeztu du.